Egunon Ibaibetarrok, bigarren mailako ikasleak gara eta oso pozik gaude irratian lehenengo aldiz parte hartzeagatik. Aste honetan saio politak eskaintzen saiatuko gara. Gaur zuekin mikrofonoan June, Alan, Aixa, Lezuri, Jusat eta Erik gaituzue. Bazter txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Gaur 2025ko maiatzak 7, asteazkena da. Gaur honen inguruan hitz egingo dugu Eurogaldia, urtebetetza, jantokiko menua, pelikulen rankina eta pertsonai eskotuaren pista. Oso saio polita izango da, disfrutatu! Etxetan, ametxetan, biagirako bidean. Jakin nahi duzue nolako eguraldia izango dugu gaur? Aientxuba, gaurko eguraldia, eguzkia eta hodeiak izango ditugu. Gorena, hartu zure lekua berezion munduan iragana usteko albo batera, inurien. Orain Ibaibetaren urtebetetxeak maiatzak 7, Markos Jakeroren urtebetetxea da. Zorionak, zure urtebetetxean zorionak, belarritik tiratzea zorionak, belarritik tiratzea zorionak, eta musuak zurentzako. Orain jantokiko menua esango dizue. Lehenengo platera, hilarrak, bigarren platera, gazta tortila eta postrerako fruta. On egin! Ametxetan, Dinosauroen proiektua hasi dugu. Adi egon! zure mundutik gurera, ametxetan, ametxetan, ametxetan. Nahi eskutaren jolas egingo dugu, anima zaitezte eta sorte ona izan. Gogoratu ostiralea erantzunak jasotzera joango gara, anima zaitezte eta parte hartu. Pertsonai eskutaren lehenengo pizza esango dizuegu. Adi egon, leko ilunetan agertzen naiz, berriz esango dugu, leko ilunetan agertzen naiz. Ametxetan, galdu genuen beldurra, ametxetan, ametxetan, zure mundutik gurera. Gure gaurko irratia saio bukatu da, zuen gustukoena izatea espero dugu. Eta orain gure abestia. Hasi bainetik eta kalera, hasi galetik eta ibaibera, martxan jarri da, lege berria, euskaraz gure bizitza. Agur Ibaibetarrok eta bihar arte!